bueno, maren aldatzearen eta Isaki Gardenak taldearen abestiak esaten dagoen moduan, amaieratik hasiko gara pizka bat zure azkenengo liburu ilustratuaren inguruan berbetako, baita ere egon gara oin arte Gerra Zibilaren inguruan berbetan, Meloi Potoloak, beraz, ez dakit zer erakutsi alba diguzun, nola izan zen? Bueno, Anastasini zirkua, Miren Amuriza eta Bio kondu dugun liburu bat da, oinarrian duena Lodosan 1956ko altxamendua eman zenean nola zirku bat zegoen eta tropa frankistak herrira iritsi eta zirkuko kide guztiak afusilatu zituzten eta bertan utzi zuten elefante bat. Eta guri berri hori iritsi zitzaigun eta esan genuen ostra hemen badago zerbait interesgarria kontatzeko eta horrela hasi ginen 2017 urtean eta oraintxe argitaratu dugu. Hilabete bat, gutxi gora bera. Durangoko azokan, 2024ko Durangoko azokan aurkeztu duzue, eta, aipatu dugune, baina bai Durangoko liburu denda ezagun baten, dekozue oin erakusketa, jarri zenuela duela pare bat egun, Arteka liburu denda, ez da? Hori da. Egongo da, otsaila, martxoa eta apirilan. Ez dakit data zehatzak ez dakit zein izango diren, aurkezpena bai, otsailaren 8an, eta apirila bukaera arte, han egongo da. Gainera horrela itzakia dago Artekara joateko, ze Arteka beti dago guai. Zu larrabetzutarra zara, baina Azpeitira etorri gara gaurkoan berriro ere, Dinamo Sormengunean gauz, eskerrak emango dizkiogu honeko familiari. Eta zu nahiko etortzen zara ona baita ere? Etorri izan naiz, gero egia da Dinamora bertara baino, igual zura antzerkira edo zinemara, eta San Agustin kulturgunera, bereziki kontzertuetara desente joaten gara, bai. Oso ondo dau, eta gainera hemen ere aurkeztu duzue dagoeneko, oin aurkeztuko dugun liburua, berriro ere, Anastasini zirkua deitu diozue, ez dakit hori izan benetazko izena, zirkuana? Bai, zirkuarena, eta oraindik bada, existitzen da zirkua, Estatu Batuetan omen daude, polita litzateke liburua bertara heltzea, bai, baina zirkua existitzen da, oinordeko batzuk hartu zuten edo. Eta helarazi diozue? Ez, oraindik ez. Oraindik gaude pixka bat kokatu nahian, bai Lodosara ere iritsi nahian, eta Lodosako igual zirkuaren eta memoria historikoaren baitan dabiltzan jendearekin eta pixka bat harremanetan jarri gara, hau bada, historia hori kontatzeko beste modu bat, beraz, zerbaitetan, beraiek ere ari dira zerbaitetan, oraindik ez dakit oso ondo zertan, baina eta denon artean hitz egin dugu pixka bat, beraz, orain kokatuko gara hemen, eta Ameriketako Estatu Batutara joan behar baldin bagara, esfortzu txiki bat egiko dugu, eta hitzakia politarekin gainera. Suposatzen dut izango direla baita ere, familiak jun zirenak garai hartan, edo? Bai, hori suposatzen dut, ez da egit. Zirkua berez italiarra omen zen, eta una Melillatik iritsi omen ziren. Eta kuriosoa da, ze elefante bat zuten, baina elefantea ez zuten espektakuluan erakusten. Erabiltzen zuten karga garraiatzeko. Wow. Bai. Vale. Da gainera da como historia oso potentea simbolikoki ere kriston zuentzat ere hori aipatzearren 7 urte egon zariela bertan elefanteaiz zen izan da. Elefantearen karga bizkarrean, bai. Kuriosoa da berez, altxamendu militarra, zirkua, badira bi gauza oso kontra jarri, gero elefante bat Lodosan gaur egun bada pentsa ezina den gauza bat, baina imaginatu 36an, kontatzen dute, jendeak ez daukan elefante bat ikusita, ez dakit, gu badugu iruditeria bat, ez, eta gaur egun, baina garai hartan, eta orduan elefantea bera gainera nire kasuan ilustratzeko ere bada animalia berezi bat, eta orduan bazen olan, zerbait interesgarria. Eta zergatik da zuretzat animalia berezia edo? Oso handia da, ez dakit. Oso handia da, gero, Mirenek oso ondo azaltzen du momentu baten, ematen du, gure historiko animaliak, baina ematen du mendinekatu bat. Ze polita. Eta kriston polita da. Orduan, irakurri nuena, esan nuen, bai, ezke hoxe da. Mendinekatu bat. Eta bereziki gurea, pixka bat triste dago gure animalia, gure elefantea. Orduan, bereziki nekatua. Eta bero, referentziatan agertzen dela, El Principito baita ere badaukantza hori mendinekatu batena estalita dagoenean. Hor, estena bat badago Principito edo Printzetxoa edo zen. Printze txikia, uste dut. Printze txikia. Bai, liburu horretako irudi batean pixka bat oinarrituta, asko gustatzen zaite berezikin liburu hori eta eta ez dakit, referentziak batzutan etorri egiten dira. Eta gainera, esan dozuna, hau ez da, uminetzako liburu bat, eta Printze txikia ez da. Ez da.
Eske askotan gertatzen da, ez ilustratutako narrazioak edo askotan lotzen ditugu umeekin edo literatura infantilarekin esango genuke. Baina, bueno, osea, ez dira, osea, ez dakit nola esan. Osea, ez dakit non dagoen muga hori, heldu ume, ez da existitzen nire ustez. Da nola irakurtzen den, eta ze perspektibatik eta ze jakintza mailatik. Seguntu da baita ere klasifikatu behar dugunez dana edo... Bai, ez enkasilatuta bezala. Hau berez ez dago umei zuzenduta. Oin, ume batek ulertuko du, nik uste erraz ulertuko duela, irakurtzen jakin gabe ere. Bestela kontatu egiten zaio eta gero azaldu. Claro, eta gainera memoria historikoa ariketa ederra, bueno, bai, osea, ariketa ederra ez da, gogorra izan daiteke, baina era eder bat da, honela egitea. Bai, egia esan bai. Bueno, aurkeztuko zure burua, Malena Amenabar, basara ilustratzailea, Txakur Gorria kolektiboko kide, baita ere, bueno, bertsoak egin dituzu eta beste hainbat gauza, eta orain ere irakaslea zara, euskara eta literaturako irakaslea. Gainera nerabeena. Bai. Eta zelan, daramate euskara eta literatura... Ondo. Zarrak enduta. Bai. Jo, oso intensoa da. Oso ez dakit. Gero egia da baita ere ni oso gune euskaldunean bizi naiz eta lan ere gune euskaldun batean egiten dut orduan euskara eta literatura lantzeko beste puntu batetik ari gara. Egia da dela gurpil bat sartzen zarela barruan. Ja martxan dagoen gurpil batean sartzen zara eta hasieran da baina kokatzen joaten zara eta ja ritmo hartzen diozunean zuk ere gurpilari, normalean ritmo azkarra da. Eta badaukagu kapazitatea lanean bintzat egokitzeko eta ni oso gustora nago eta oso pozik nago ikasleekin egia esan. Eta irakurketa kontuetan ikusten duzu jeitzi dela, batzutan esaten da hori, edo... Eske oroko ez dakit, nik ez daukat beste referentziarik, 3 urte daramazkit lanean eta euskara ematen 2. Orduan nik baditut ikasle batzuk oso irakurtzaleak, egia esan gutxiengo bat da, baina bueno, iruditzen zait oso interesgarria litzakela irakurketa lantzeko, nire hori askotan faltan botatzen dut, ez dakidala oso ondo oraindik nola landu irakurketa eta nola landu literatura, eta askotan gurpil hortan ez dugula nahiko baliabide, guk ere denbora hartzeko hori diseinatzeko, ze dena diseinatu behar dugu, eta gainera orain, ni oso kritika nabil azken aldian digitalizazioaren gaiarekin, eta horrek ere kentzen digu denbora, ezagit, nik uste erronka handi bat dela gaur egun literaturarena eskoletan, eta nik heldu nahiko nioke horri. Ea lortzen dudan momentuz, nahiko lan, esan nahi dut. Meloi potoloa da, ilustrazioak eta horrelako gauzak nik uste lagundu dezaketela baitare. Nik uste baiet, orain adibidez, komiki bat irakurtzen ari gara 4. mailako ikasleekin, eta beste modu batera, egian bada jendea erakartzeko beste modu bat. Baina, esango dizut. Hori da. 10 urte barru. Etorriko gara berri hori dinamora. Hori da, esperientzia gehiagorekin. Egia da, esan duzun aldi berean agian beti izan dela, mugan ez bazterretan egontan gauza bat, literatura kontua edo, ez da... Bai, ez dakit. Ez da inoz oso popularra izan nik uste. Ja. Ez dinot zerbait ona bezala, baina agia da... Ez, ulertzen dut. Bai. Eta gero, akatzak ditugu hemen, ez direnak akatzak, baina konta eguzu, 3 amaiera ezberdin egon direlako, ez da, Anastasini zirkua... Bai, 2017an hasi genuen prozesua eta egon dira 3 liburu bukatu. Orduan... Raiuela. Bai, total. Orain aurkezpenetan titulua jarri dugu gure aurkezpenari eta da nola ez egin album ilustratu bat eta askotan aipatzen dugu bidean egindako akatsak. Baina, akatsa hitza tonu komiko batean hartuta, pixka bat humoretik hartzeko, berez ez dira akatsak, dira irakaspenak. Eta mahai hontan daude irakaspen batzuk, baina, onainoko irakaspen pila dauzkagu. Hasi ginen pixka bat, album ilustratuak argitaratzea, ez da lan erreza izaten Euskal Herrian, eta pixka bat bide hori edo errazteko daude hainbat lehiaketa antolatzen dira, eta bat da Etxepare. Eta gu hasieran Etxeparera aurkeztu ginen. Asuntoa da, Etxepare bai bideratzen dela umeentzako album ilustratuetara, eta orduan lehenengo akatsa edo
nik uste hori izan zela, eta Mirenekin ere askotan komentatzen dugu, hau da, helburua zen umei hau guzti hau kontatzea, ez? Moldatzea edo, Bai. Osea, altxamendu militar bat, gerra, ez dakiz zer, eta nik uste akatsa zela nolabait umeak are gehiago infantilizatu genituela, ze erronka zen nola erakutsi gerra bat edo nola erakutsi altxamendu militar bat umei. Eta nire kasuan, eta aparte, orain dela 7 urte, ez daukala gaur egun daukadan esperientzia marrazten. Orduan zen, ez, altxamendu, lehenengo, zirkua da kolorea, zirkua da poza, ez dakiz zer, eta batean zetorren laino ilun bat, ez, eta laino iluna jaten du kolorea, eta baina eske hori ez da altxamendu militar bat. Eta ez, joera hortan, infantilizazio hortan, areta gehiago infantilizatzen dituzu umeak, eta umeek badakite gerra bat zer den, gutxo gora bera, esan nahi dut, hemengo umeek, hemendik kanpoko ume askok badakite zer den gerra bat, baina, bueno, ez da behar hainbeste infantilizatzea, gauza kontatzeko. Segurazki ondorio txarrak dauzka gainera horrek hainbatean. Bai. Oso ipuin naifa irten zitzaigun. Testu aldetik ere, niri pila bat gustatu zitzaidan testua. Euki ditugun testu guztiak, normalean norbere lanarekiko kritikoago gara, beste lanarekiko baino, Mirenen testua ere bastante naif xamarra zen. Vale, agertzen zen eredu bat, bidali izan idan... Orduan, titulua zen, gerra bizikletan etorriko zela uste genuen. Uste nuen. Eta imaginatu. Hortik anazta zini zirkura. Eta bazauken rollo, la vida es bella rollo bat. Ez? Aita eta semea, eta nola kontatzen dion, ez nola gezur bat bilokatzen duen bere sufrimendua, gezurra edo makilatzen duen. Bai. Baina, hori izan zen lehenengo bertsioa. Eta hemen ez dago bertsio hori, baina, bigarren bertsiokoak badaude. Eta bigarren bertsioa izan zen, oraindik segitzea akatsa esango genuke, bigarren bertsioko akatsa, pixka bat segitzea umei begira. Eta hor beste erronka bat sortu zitzaigun, zela gaua nola irudikatu umeentzat den album batean. Zematen du, umeentzako den album batek ezin duela iluntasunik euki, edo nik hori naukan buruan, eta igual kriston txorra da esaten ari naiz, eta ilustratzaile bat hau ikusten egongo da, esango du parkatu. Baina, orduan hasi ginen, koloreak sartu nahian, baina, eta ez zuen bat ere funtzionatzen. Eta gero Mirenek ere egin zuen horrelako testu oso experimental bat, eta nik egin nituen horrelako irudi komiki oso experimentalak, eta orduan, experimentalak baino, egitura pixka bat berezia zen, eta ez ziren ezkontzen bat ere. Eta, orduan izan zen bigarren saiakera, ez dakizen bat akatsekin orain, akatsak edo irakaspenak, baino. Erakusketa baterako akatz adin. Egongo erakusketan jarriko ditugu. Orain falta zaidana da jartzea, bertsio bat, ez dakizen data. Baina, askoz koloretsuagoak ziren, eta gainera kurioso izan zen, ze kasu hontan, egin genuen, hori etzala akatsa izan. A ber. Zeran, bikotekara apuntatu ginen, bikoteka da Galtzagorrik antolatzen duen ikastaro bat. Ilustratzaileak eta ilustratzaile bat eta idazle bat joaten dira astebete pasatzera, eta mantziguten irakasleak izan ziren Inigo Astiz eta Maite Mutuberria, ikasleen duen pila bat, izan zen marabila bat, eta han, berez, gure helburua zen storyboard batekin edo irtetzea, albuna pentsatuta. Eta polita izan zen, ze storyboarda bion artean pentsatu genuen. Iruditik hasi ginen albuna egiten, normalean alrebez egin izan da. Eta orduan hori izan zen oso gauza interesgarria eta niretzako, aparte aitortza bat Mirenen jarrera ere eskertzen dut hortan. Beti ez da gertatzen. Ez. Eta zentzu hortan asko gozatu nuen. Eta horrera baki genuen, kontakizuna irudien narrazioa izango litzateke, gau batean gertatuko zela. Orduan hor sartzen da erronka hori ez, gaua nola kontatu, ez dakiz zer, eta oraindik hemen infantilizatu bezala egiten dugu, eta gaua ez da guztiz gau. Eta gainera gau hau oso gogorra da, ez, altxamendu militar bat eman da. Orduan niretzako horrek ez zuen funtzionatzen. Orain azkenengo bertsioan, hau oso liburu iluna egiten da, baina eske egoera ere ala zen. Orduan, iruditzen zait ja lortu dugula. Laugarrengoan.
baina lortu dugu, ez dakit nola esan. Laugarrengoan da Bai, orduan bai, aukera irabazlea edo hori. Bai. Argitaratu behintzat, ja argitaratu dugu, ja ez dagoango bosgarrengoak. Bueno, baina material gehigarriak edo osagarriak bai argitaratu balko zenukete. Ja. Baina, tailerrak egiteko eta abar, baita Bai. ere memoria historikoa lantzeko, hainbat aukera dituzue. Bai. Eta gero aipatu dugu kameratik baina, klaro, zerako pena, bereziki gustoko duzun ilustrazio bat, ez da, baztertzea edo. Bai, bereziki badago bat, ilustrazio bat asko gustatzen zaidana. Ze, bueno, azkenengo bertsio hontan, Bai, hori go. Bai, hau. Pixka bat erabaki nuen hasierako bertsioetan lehenengoan bereziki pertsonai pila bat agertzen ziren elefanteaz gain eta umeaz gain. Eta ja bertsioetan zehar joan naiz soiltzen da azkenean gelditu dira umea, elefantea, eta testuan aipatzen du umeak funtzio bat duela etxean da oilotegiko oiloei jaten ematea. Eta orduan esan nuen, bueno, ba, oiloa, umea, elefantea, ja hirurak ondoan jarrita interesgarria iruditzen zitzaidan. Orduan ja, azken bertsio honetan, pertsonaia horiek agertzen dira liburuan. Eta badago ilustrazio bat, bueno, iesaldi bat kontatzen du. Nire narrazio ilustratuak, iesaldi bat kontatzen du. Eta iesaldi horretan, buruan neukan, umeak nolabait oiloak berarekin eman nahi zituela. Ez nolabait bere etxea eramateko, berarekin. Bai, eta orduan jarri nituen oilo denak elefantearen gainean. Eta irudi bezala pila bat gustatzen zait. Eta... Oso potentea da. Bai, oso potentea da. Baina ez dago liburuan, osea, kendu egin nuen laguntza handiarekin. Prozesu honetan zehar, bai gure editoriak Unaiek asko lagundu digu eta Inigo Astizek ere bai. Eta behaltzen izkion Inigori irudiak eta, bueno, ja maketa osoa eta esaten zidan, zerbait ez du funtzionatzen. Eta nik ere altuan irakurtzen nuen eta, osea, igual, gainera beti kanta bat jartzen nion fondoan. 8 minutu abesti bat dago, orain ez dakit norena den, baina, bueno, jartzen nuen da altuan irakurtzen nuen eta ikusten nuen zerbaitek ez zuela funtzionatzen eta bereziki irudi honek ez zuela funtzionatzen, erritmoa pila bat mozten zuela. Ez que bai irudi como laburpen bat, liburu guzti laburpen bat izan daiteke, lamina gisa, superondo. Bai, eta orduan kendu egin nuen. Eta momentuan pena ematen du, baina gero emaitza osoa ikusten duzunean konturatzen zara ba ez zuen behar. Miren erentzat izango litzateke berdina, baina hitzekin eta abar, ez da? Bai. Kriston pena ematen duela edo amorrua, zuk esan duzu. Bai, momentuan amorrua ematen du. Batez ere, pasa dituzunean ez da izan bat ordu eta esaten duzunean, bien, orain bai, ez dakit zer. Baina, bueno, bitu. Danak balio du zerbaiterako eta azkenien akatza denez bidea, hau ere bada bidea. Bai. Eta 7 urte horietan ere pertsonalki jartzen dozu akatza dituko diogu kakotxan artean. Baina espektatiba kontu hori, ez da? Bai. Zelan daramazu, zelan... Aldatzen joan da espektatibena. Lehenengo espektatiba zen ilustratzaile izan nahi nuela, ilustratzaile izatetik bizi nahi nuela, eta ez nakiela hori nola egiten zen. Orain ere ez dakite. Bai, baina... Bai, hori izan zen igual lehenengo espektatiba bat, bideak aurrera eginala, azkar kendu zitzaidana. Eta gero asko egiten nuen imitatu. Igual, espektatiba horien barruan ez, nik neuzkan ilustratzaile batzuk hor, izan daitezkena Elena Odriozola, Maite Gurrutxaga, Maite Mutuberria, Manuel Marsol, horiek dira igual, bueno, horiek eta gehiago orain, baina garai hartan asko jarraitzen nituen ilustratzaileak, eta esaten nuen, eski ni berai nahi, osea, nik nahi nuen izan Maite Mutuberria, adibidez. Eta orduan egiten nituen, Pinteresten, gaur egun horrela funtzionatzen, ni behintzat horrela funtzionatzen dut, sartu elefante, eta, ze elefante polita, orduan imitatzen saiatu. Eta hor ja, ikusten nire espektatibak baldin badaude hemen, eta imitatzen saiatzen baldin bazara, ez duzu inoiz beteko. Bai, baina beste alde batetik ikuste danok imitatzen dugula hainbatean edo beste, bai, hemen dana dago sortuta. Bai. Eta gero beste espektatiba bat askotan izaten da, idazleari gustatu egin behar zaiola, zuk egiten duzuna. Nik sentitu dana da, hau da dena nire esperientziatik. Bai, noski. Baina aurkezpenetan ere kontatu izan dut, eta hori bereziki hemen miren nire laguna da eta oso gertukoa da. Imaginatu berari gustatzea nahi baldin badut, beste norbait balitz, imaginatu, kanpotik edo izen potoloago bat. Espektatiba horiek askotan niri ez zaizki gustatzen, hor botere harreman bat edo sortzen da, ez? Osea, idazle, ilustratzaile eta
nolabait guk beraien lana apainduko bagenu bezala edo beraien lana osatuko bagenu bezala eta hori ez da, nire ustez ez da horrela izan behar. Gu ere autore gara eta autore oso esan nahi dut. Baina espektatiba minimo batzuk beti daude. Normalean gainera testua denean lehenago sortzen dena eta gero irudia. Orduan da, aber gustatzen zaion. Aber ez den aldaketarik egin behar. Osa beti hor sartzen da. Baina hor bai da, bezero gisa hartzen zaituztela, eta egin nau, gainera dara, ez nau zure buruan, ez dakit nola nahi duzun egitea. Bai, batzutan esaten dizue, aldatu kolore hau. Ez zait gustatzen. Ba ez. Edo frogatu dozu ja, orokorrean ziurazki. Ez du funtzionatzen igual. Edo igual portada bat egiten duzunean, aldatu tipografia. Osa, horpegia dena esaten du, ez dut aldatu nahi. Batzutan aldatzen duzu, baina ez dut aldatu nahi. Eta ez ezo gertatzen gero batzutan, esan dutzut ilustratzaile, hainbat ilustratzaile ditudala Lagun eta inguruan, eta bai gertatzen zaie batzutan webgunean gero jartzen dutela proiektua, ez dana amaierako proiektua esan, ja txoratu dituztelako, eta aldatu da, eta como txarrago da emaitza haientzat dinot. Bai. Sariela artistak, zuk ondo esan duzu moduen. Konfiantza falta bat dau hor, edo ez dakit. Bai, eske askotan, albunetan ez dakit hainbeste da, baina bai igual, ez dakit, edo diska bat, edo kartel bat eskatzen dizutenean, karo, zuari zara, beraien proiektuan sartzen, ez? Eta beraiek badutela espektatiba bat zurekiko. Bai. Eta igual ez duzu betetzen, da orduan azten, igual, niri bai gertatu izan zait, aldatu kolorea, ez dakiz zer, eta bukaeran emaitza da, bueno, bale, gustatzen zait, baina nik ez nuke horrela egingo. Eta, bueno, baina, esan nahi dut, zu ere sartzen zarenean badakizu non sartzen ari zaren. Bai, eta baita ere daukala, psikologia asko daukala lanak, zuk azaldu behar duzu baita ere, eta nola bai, azaldu zergatik dan hobea zure erabakia, koloren mailan edo ez dakit. Bai, gero askotan gertatu daiteke baita ere bere proposamena esatea, hasieran esatea, ez zait zure proposamena gustatzen, aldatuta esatea, bueno, bai, gertatu izan zait. Baina, beti ez. Egia da, gaur egun baita ere, irudiak ikustera, hain ohituta gaude ez, eta hain dena da hain bisuala, ematen du iritzia ematea, askotan jakintzarik eduki gabe iritzia ematen da, nik ere egingo nuela seguruenik, beste alorra askotan. Baina batzutan, utzi dakienari, ez? Edo ikasten ari denari. Uste dut bai hori gertatzen dela gehiago, como sektore kulturalean edo, porque azkenien norbait badator zure sukaldea konpontzen edo, ez daukagu deiarik bez, eta sara sartzen hor, eta... Baina, eske esan dozuna, azkenien espektatiba handiak dituzu, zure portada izango da, edo zure aurkezteko era, eta sartzen zara. Baina, oin, nolabait, irakaslea zarela librean, eta horretaz askatasun gehiago daukazula proiektuak aukeratzeko, egingo zenituzke honelakoak, non zu ere sortzailea zaren. Bai, niri hori gustatuko litzaidake momentuz, denbora hurbil baten, badauzkat proiektu batzuk, igual egun bat alduko da ez da ona proiekturik, baina, orain aukeratu, en plan, aukeratzeko ez da zenbat gauza ez dauzkat, Osea, torri zaizkidanak onartu ditut, asko gustatu zaizkidalako. Eta orain proiektu berri bat hasten dut, Alaine Agirreren testu batekin, eta askoa gustatzen zait testua, eta gainera izugarrizko gogoa dut ja pixka bat hortan zentratzen hasteko gehiago. Eta orduan, eske lujo bada, ez? Azkenean lan badaukat gustatzen zaidana, eta gero aparte nire proiektuetan zentratzen naiz. Beraz, momentuz ondo, hemendik urte batzutara ez dakit zer gertatuko den. Baina, behintzat... Zer da sortzailea izatea? Ez dakit. Osea, sortzaile hitzarekin pixka bat nazkatzen ari naiz, bereziki, ez dakit, baina sare sozialetan eta gaur egun, ez? Osea, nik bereziki horri irakurtzen dudalako, baina sortu eta ez dakit zer, eta sortzaile, eta nik hau sortzen dut, eta sortzeko denbora. Osea, nik momentu hontan, askotan sentitzen dut, irakasle bezala gehiago sortzen ari naizela, irudigile bezala baino. Osea, egia da, holako gauza bat egiteko, parte handi bat sortzen pasatzen duzula. Baina gero beste handiena da, egin, eta lana, eta lana, eta lana, eta orduak, eta orduak, eta orduak. Orduan, iruditzen zait sortzailearen lana edo horrela, komila pila batekin, oso romantizatuta dagoen gauza bat dela, eta ez dakit, lehen, inkluso nik esaten nuen sormenetik bizi nahi nuela. Eta orain ikusten dut, igual irakurri izan dut edo hori esan nuen momentu bateko elkarrizketaren bat edo lako, eta esaten dut, lotxatu egiten naiz hori izan nuelako, ez dakit, sormenetik bizi.
dana sortuta dagoela iruditzen. Ez dakit. Ez dakit Zaila dana da, sortuta desde luego. dagoen, eta igual norbait mindu egingo da esaten dudanarekin, baina iruditzen zait lana dela fondoan dagoena, eta askotan egiten duguna da, behin sortutako erreproduzitu edo sortutako horretatik abiatu, eta baina nik sortzen dut, eta sortzen du, ez dakit, edonork. Bai, asuntoa da nola ikusten den sortzailearen lan. Bai. Etiketa hori. Mitifikazioa gainera, da jartzea hor goian. Bai, eta adibidez gustatzen ari zait nola egiten ari garen Anastasiniren aurkezpen, ez dakit, gira hau. Bai. Aurkezpen parte hau. Zirkuak bezala, zuen Bai, bira. baina akatsak erakutsiz eta prozesua erakutsiz. Ez que askotan joaten gara igual, ez, gure lanari buruz hitz egitera, eta dana da, ematen du inspirazio bat etortzen zaizula, eta pum. Bai. Eta ez da, ez da horrela. Osea, nire kasuan behintzat ez da horrela. Igual norbaiteko labizi du, Baina ez que gainera inspirazio hori gero lantzen ez badozu, geratuko da hor arribitzi baina bruto baten moduen edo, ez dakit. Hau da egitea, baina dena bezala, ez dakit. Entrenamendu bat, bezala. Eta hobetatorako zaizu, geroz eta gehiago egin. Bai, edo erosoago zaude, edo igual efektiboagoa zara, eta lehenago atatzen dituzu funtzionatzen duten irudiak, ez? Bai. Irudiek funtzionatu egin behar dute, nire ustez, zerbait kontatu behar dute, eta igual, ja punto bat hartu diozunean honi, igual niri lehen iruditzen zaite, lehengo irudietan personak askoz estatikoagoak eta inespresiboagoak egiten dituen. Eta orain, igual nola gehiago egin dudan edo bilatu ditudan, edo gehiago irakurri dudan eta gehiago ikusi dudan ere, orain iruditzen zait, espresiboago direla eta biziago daudela. Baina horrek ez du esan nahi sortzaileago nahi zenik. Hori da lan egin dudala, eta lana mitifikatu gabe ere, porque lan gehiagizkoa ere ez da ona. Ez. Baina, bueno, hori akatsetatik ikasten, danean bezala. Bai, nik uste dut dela sortzaileak danak garela, esan duzu dana, azkenean sortzen dozu, sukaldatzen baduzu sortzen dozu momentuen zerbait, edo ez dakit denbora guztian zau sortzen, baina bai ematen dagoela como mitifikazio horretarako lekua egiten diola, eta... Bai, eta beti euki du, ez? Bada lan berezi bat, baina, bueno, esan nahi dut, kontzertu batean argiak jartzen dituen personaren lana ere oso berezia da. Zagin, niretzako. Bai, niretzat ere, da funtseskoa, edo teknikari bat. Hori da, edo kultur programatzaile bat, ez dakit nola esan. Bai. Edo iturgin bat, ez dakit. Bai. Niretzako bakoitzak bere lana du, eta nik uste hankak lurrean euki behar direla, eta jazta. Hori da nola esaten dituzun gauzak, sortzaile bai, baina guztiz hori. Bai. Gero badau jendea langilea edo jornalero hitza erabiltzen dagoena, da agian egokioagoa da, danak bizi behar garelako. Bai, zerbaitetatik, ez? Eta, suertea, egiten duzun horrek betetze bazaitu, bitu ondo. Eta zetzarto ere, edo... Bai, gero, gehiagizko, lanaren erromantzizazioa ere, edo lanerako bizitzea ere, hori beste meloi bada, ez dakit. Bai, ireki dezakegu, nori esaio gertatu, egongo da jendea saioa gertatu, ez dugu pentsatu behar guztia berdina dalea, baina... Zuk ere horrezegatik izan duzu bilakaera bat hor, edo... Bai, igual garai batean eta ez dakit igual ontatik bizi nahi hori, ez, lehen esan dudana. Baina, igual proiektu asko batera, eta leku askotan batera, eta burua oso beteta, gaur egun lasaiago bizi naizela esango nuke. Eta horretan irakaskuntzak asko laguntzen ditegia esan. Pena bada, nik oso pozik bizi dut, eta oso pozik nago nire lanarekin. Asuntoa da, ezin dela ontaz bizitzeko, niretzako bizitza hori nire esperientzian behintzatetzen oso bizigarria. Orain bizigarriagoa da, beraz, hobeto nago. Hori da. Bai, behin bizigara eta lanean bizitzea denbora guztian hori ere. Ez, eta gainera lan erritmo altua deko zuen, baina, klaro, lan erritmo hori da, soratzeko aguzti. Bai, ez dakit. Ni orain hobeto nago, beste bat ez litzateke nire lekuan gustora egongo, argi dago. Baina, niri balio izan dit, eta jazta. Horrela gainera banatzeko da argi izateko horrela zauzela hobeto. Bai. Baina kasu askotan gertatzen da, pentsatzen nabil da, nari ere bada euskara literatura irakaslea hemendik, eta jendea ezaguna da gainen proiektuekin. Egia da, esan zigula Elgoibarren. Jende gehiena dinot, edo egiten dozu nolabiteko produktu bat dinot, berritzarrak esolata zeukatela eta musikariak, edo bestela berritzarrak. Bai, guk ere Txakurgorrian adibidez hori lortu genuen, Lauruntzako soldatatxo bat ateratzen genuen, soldata bat.
Eta momentu bat, urteetan egon garela horrela. Orain beste, bakoitzak beste bide bat hartu du eta listo. Asuntoa da, egon behartzela ez dakidan suertea bilatu ere egiten da. Hori da. Orduan, eraikitzen duzu gauza bat, igual momentuan badela, bizigarri edo badela egingarri, baina, bueno, dena da zilegi. Eske, kontu izango du litzateke, txarra izango du litzateke estanka egotea edo denbora guztian berdina pentsatzea, hori izango litzateke ez dakit arraroagoa edo... Aipatu duzu Txakurgorria eta Txakurgorriaren sortzailea izan zinen, unibertsitate garaian, kolektibo bat dela, esan daiteke, eta, konta guzu pixka bat nondik sortu zen, ez da, eta gero zein filosofia, autodiseinua eta... Bai, Txakurgorria izan da, eta orain ja ez gaudela Txakurgorria bertxio barruan. Irakaspen prozesu oso potentea. Hasi ginen, 2016an, 2015an, azoka baterako liburuska txiki bat atera genuen, horrela, sin mas, zerbait egin genuelako, eta ondo, eta harrera ona, eta pixka bat gehiago, eta orduan liburu gehiago, eta pixka bat gehiago, eta azkenan kooperatiba bat sortzen bukatu genuen. Kooperatiban egiten genituen gure lan, eskariak erantzuten genituen, gutxi gora bera, eta gero gure lan propioak egiten genituen. Eta hor hori izan da fase bat, argitaratu izan dudana duguna, zudurpuntan jarri zaiguna. Askatasuna. Bai, eta autoedizioa eta ondo joan zaigu, edo zitzaigun. Ez dakiz aditz formara bili behar dudan Txakurgorrian momentuetan. Bai, oso polita izan da. Eta, nik uste guai gauza politak egin genituela, eta oso ondo pasatu genuela gauza horiek egiten, eta bitu, bai, hasta. Gainera, unibertsitatean zeundeten, bai, azkenengo urtean geunden, Marine Nereatani, eta gero ane beranduago sartu zen. Baina, bai. Eta egin ditu gauza batzuk oso zoroak, ez dakit nola esan, orain tortze zaizkit irudi batzuk, eta ostra, haure esan ziguten, da ingen duen, pues jazta. Eta gero oso divertigarria, jende divertigarria ezagutu dugu bidean, eta ez dakit, eta aroka, eta topia, eta ez dakit, oso polita izan da, eta niretzako bereziki polita izan da Marinerekin batera lan egitea. Orain gainera, martxoan egin behar dugu irudi bat biok berriro, porque lehen hasi ginenean papel berdinean marrazten genuen biok batera. Eta hori oso polita zen, eta orain eskatu digute Txakurgorria jarri genduen erakusketa bat, eta erakusketa horren 10. urte, ez dakit 10. urte hurrena den, eta igual hain naiz hau ez dakit esan daiteken. Baina, bueno. Esklusiba! Bai, ez dakit, esklusiba, baina, bueno. Berriro egin behar dugu marrazki bat batera eta gogo handia daukat. Niretzako, Marine izendan, Laura ginela ekipue, baina ilustratzaile bat ukitzea ondoan, eta bion artean gauzak egitea, eta oso aberasgarria eta superpolita. Joda, gainera paper berdinean ja egitzen jata. Gero ja digitalean hasi ginen gehiago, baina, bueno, ite gendun igual, bakoitzak bere ordenagailuan edo tabletean da, tabletan moitu eta jazta. Bai. Agian telematikoki egin dezakezue baitare, eta baina polita zen bulegoan ondoan egotea. Bai, hori bai. Bai, eta hizketan, eta musika entzuten, eta askotan igual orain musika jartzen dut, eta hau Marinerekin entzuten nuen, eta zagit, bai. Itzuliko sari sinergiaren bat egitera orduan. Nigati bai. Baina, zer gertatzen den, bai. Ez dugu aipatu oraindik, gero hori bai gaztetzea. Euskal Herriko gaztetzerik zaharrena da. Hori izaten da, bai. Eta zuk, zenbat kartel egin dituzu dagoeneko? 100 gutxi gora bera, baten bat, igual fallatuko nun baten bat. Baina, bai, 100. Justo, lehen esan du Txakurgorriarena, bai Txakurgorria eta bai Domekak hori, bai, biak esan dira gainera oso garai berdinean hasi ziren ekimenak, eta bietan ikasi dut pila bat, eta bietan sortu dut. Hombre, sortu duzi pila bat. Ja, baina lehen sortzea kritikatu eta orain sortu dut esatea ez dakit oso ondo dagoen, baina lan pila bat egin dut. Ulertu da lehen esan dozune da, nola esaten diren gauzak eta zein ponparekin edo, ez da? Hori da, izan da, eta hor nago, super eskertuta, eman zaidan aukeragatik, bereziki Gotzon Barandiaranek eman didan aukeragatik, zebera gonda pixka bat hortik tiraka. Leku guztietan da, Eta bai, izan da pasada bat. Lehenengo eta behin, ni oso musikazalea naiz, eta jende,
kartelak egitea berez pila bat miresten dudan jendeari, oza, hori ja... Ja, eski... Hortik hasita eta gero baita ere 10 urteetan zehar 100 kartel eta ikusten dituzu lehenengo kartelak eta osea, nola heldu nahi zen onaino eta nola eta ze aldaketa eta ze prozesu onden bai, polita da ikustea. Bai, bukatu zenean, osea, pixka bat, momentuan bukatu behar zela esan zidanean, esan nuen, bueno, normal, hainbeste urte batez ere gotzonegatik, bera, osea, lan pila bat egin du, gero atzetik lantalde auki du, baina, gero azken kontzertua inautena izan zen abenduan. Ze polita kartela ere, bai. Kristona, bai. Eta pena, osea, momentuan ni gainera oso emozionala naiz eta irten ginen pixka bat hitz egitera eta zan enplan, bai, pena Amaierak beti dira pena bat, baina... Bai, niri gainera amaierak ez zaizkit bat ere gustatzen, osea, ez dakit amaiera gestionatzen bat ere ondo. Eta, bueno, baina oso eskertuta sentitu nintzen, osea, eskertuta nago, infinito eskertuta. Gogoratzen dit, 100 metro novelan egiten dagoela hori beti nengoen, oza, como denbora guztiak erabiltzen dituzu bezala. Ja, ez dakit nola eri nahi zen izketan. Orainaldia, ez, como iraganekoa eta orainaldia, dana da. Hortxe nago, denbora guztiak. Osa, aldaketa, iruditzen zait, fase aldaketa handi bat bizi izan dudala azken 2 urteetan, edo bai Txakurgorria itxi, gero Bertsozale elkartean ere ibili nintzen lanean, irakaskuntzan sartu, Domekak hori baien azkenean hilabeteroko lana zen baita ere, udako oporrak enduta. Eta orduan rutina bat zen baita ere, hori ere joan da, ez dakiz zer, osea, bai. Pena ematen dago, baina gauza berriak etortzeko. Bai, etorriko dira. Eta horrean, bueno, hori bairako egin behar dut irudi bat, 60. urte hurrena egingo da, edo ospatuko da, eta gaztetxetik eskatu zidaten, eta ilusio egin zidan egiz. Gero, itzuliz berriro ere, hau da, Anastasineren inguruan, baina bai, iritzia ematearena ez dugula aipatu, baina hori izan zen baita ere, plumeroa ikustea edo... Bai. Hori... eske, izugarrizko meloia da. Bai. Nola sartzen zaren benetako historia bat kontatzera. Eta iritzia ematea eta ez. Bai, ez, posizionamendu bat. Posizionamendua baino, ez dakit, momentuan lizentzia handiak hartu genituen, baita ere ipuina edo narrazioa sortzerakoan. Eta, bueno, nik uste importantea dela zu liburu bat egiten ari zarenean edo irudi batzuk egiten ari zarenean non kokatzen zaren. Ez, errespetuz beti eta distantzi prudente batekin eta pixkanaka bueno, eskemen mina handia dago. Orduan errespetuz. Lehengoan polita izan zen Iruñan aurkeztu genuen liburua eta etorri egin ziren Lodosako batzuk eta bat zen Anastasinin gaizki ulertu ez panuen. Anastasini zirkua ikusi zuen persona batekin egon zen azken persona, elkarrizketa egin zion persona, ez dakiz zer, eta beraiek nola hitz egiten zuten da oso unkigarria izan zen, ze beraiek erderaz esan zuten, eske, claro, perdona, no sé qué, pero es que lo que vosotras decís, lo de la guerra, es que no hubo ninguna guerra, eta ja, bai. Osea, ja hortik hasita. Guk lehenengo bertsio hartan asmatu genuen fantasia. Osea, zirkua asmatu genuen animalia pila bat, personaje pila bat, gezur bat zen azkenean, makillatuta. Eta orduan, hau doa, osea, liburuan hemen kontatzen diren gauza batzuk egiazkoak dira, baina ez da bereziki histori bat, osea, amaieran bai esplikatzen du nola Anastasini zirkua zertzen, baina guk ez dugu bestela horrela oso personalera edo oso benetakora jo. Ez da historia liburu bat? Hori da, amairan bai justifikatzen duela pixka bat dena, baina nik uste hori ondo egitea importantea dela. Bai, eta aldi berean oso galdera zen, Txakurgorrian adibidez politikoak sineten, sarete, eta orduan, klaro, gai hauen inguruan iritzia esamotu edo plumeroa ikustearen hori... Ze kanpotiko iritzia esaten duzu? Esain beste, baizik eta, esan duzuna zu, esan gerra bat izan, hainbat jende hil zituzten, oza, ez dakit, galdera bat da, nik ere ez daukadalako argi, Claro, propaganda egitea ez. Ez hori da. Ikustarazte, Eta morbosoarez dadila izan, ze askotan jotzen, ez dakit, oza, ez dezala erakargarri egin morbo horrek behintzat. Guztiz. Osea, igual guk berria irakurri genduena 2017an, kuriosidadetik jo genuen historia ontara, ez morbotik, ez? Eta errespetutik, esan duzune. Bai, saiatu gara.
Betzat zaitu lortu duzuela. Bai, espero dut baiet. Gero polita zen baita ere, lodosako hauek esaten zuten, porque irudi batekin, eta esto beak lotze zuela bertan lodosako ez dakize lekurekin, ez dakizer, eta jo hori ikustea, ez, konturatzea hortaz. Eta unkitu zintu. Bai. Nire garrez hasiko nintzen horrelako historio batekin. Ez nintzen hasi, baino bai. Hori gertatu zitzaigun, esan dut memoria historikoarekin harremandutako dokumental bat grabetan, emakumeen kartzela baten inguruan, egun ginela, Toledoko herri batera, eta zeunden grabetan hierrian, irudi batzuk, eta batean agertu zen tipo bat, eta tipo horrek zeukan emakume, bere ama, egon zan justo Zornotzako kartzela, eta zeukan kriston, historia txarra, gogorra, eta dana. Eta hor geratzen zara, nolabait, Bai, azkenean persona batzuen realitatea kontatzen ari zara, perspektiba urrun batetik gainera, ze guk ez du hori bizi izan, denbora asko pasa da, oso gutxi hitz egin da honi buruz, oso gutxi hitz egiten da. Eta lehen komentatu duguna baita ere, askotan jotzen dugu, hau historia berezi bada, ez da ginola esan, zirkua, elefantea. Eta zu lorka tamien, baina guaziko bagina gure etxeetan galdezka, ze gauza isildu diren edo garaiontakoak, Bai. Eta seguramente egongo litzatek ez da izen bat albunetarako asuntoa da, ez dela gehiagi hitz egin. Eta jende asko esaten dugu, ez nekien hau existitzen zenik ere. Eta begira, hortxe gertatu du zen. Bai, denbora guztian gertatzen da, hori lurperatu zutela, hemen bezala, lurperatu fisikoki eta metaforikoki guztiz, ezta? Eta gero hau testigantza oso gutxi daude, baina badago erregistro bat, zirkua Lodosan zegoen garaian, ume bat jaio zen, zirkuko 2 personen ume bat. Eta orduan erregistro bat dago Lodosako udaletxean, ume hori jaio zela, eta ez dakit, registratu edo ez dakit nola izaten den. Bai. Bai, eta gutxiago gara hartan, baina badago. Osea, testigantza horiek badaude. Eta aurrekoan Bilbon irakurri zuten umeen edo gazteen irakurle talde batean, eta gero gerraren ideiaz eta hizketan ibili ziren, eta oso interesgarria da hori ere, beraiek ikustea. Azkenean gaur egunez Gazan gertatu dena, ze sarraski gertatzen ari den Gazan eta munduko beste hainbat lekutan ez, baina igual Gazarena daukagu oso presente. Eta garamate dira egun urte oso. Horretan hori da. Baina igual gazte hauentzako edo gaur egun igual hurbilen dagoen gaia ez. Hori hemen ere gertatu zela. Beste modu batera noski. Eta memoria ariketak egitea oso garrantzitsua da. Eta ez dola gerra bat izan, eta egon zala galtzaile asko, orduan utziko dugu gai hau, baina egia dela horrelako liburuak eta bestelako gauzak egitea garrantzitsua dela, da, aldugun tartean informazioa berreskuratzea. Aldatzearren, eta eskartzearren oso triste gai honekin, zure lan teknikaren inguruan edo, adibidez, musika kartelak egiten dituzunean, sinestesia moduko bat badau, ez dakit jartzen duzun taldea. Igual batzutan bai. Orokorrean musika pila bat entzuten dut. Eta domekak hori baienek, zerbait lortu badu da musika talde txikiei baita ere ezagutza ematea. Eta batzuk enituen ezagutzen, beste asko bai. Orduan hori oso polita izan da. Gero, irudiei dagokionez, asko pentsatzen egon naiz nolako bilakaera eduki duen guztiak. Iruditzen zait hasieran nire ilustratzaile DG edo bide hau jarraitzen nuela, hau da, irudiek beti zerbait kontatu behar zutela, bezala ez? Irudi bakar batek zerbait kontatu behar zuen. Eta orduan askotan irudi surrealista xamarrak, zerbait figuratiboagoa egiten nuen, eta beti sartzen dituen, igual, ez da, eta arrainak eta asko, gero fijatzen hasi naiz, eta ez. Baina oraindik sartzen dituzu. Oraindik baina igual bukaeran gehiago begiratzen nion irudia bera piktorikoa izateari edo konposizio bereziei edo horrela, erronka hori jarri nion nire buruari. Entzuten nuen musika, batzutan bai egiten nuen, taldearen kanta bat hartu eta nire zera bat eman, nire interpretazio bat egin eta kartela sortu. Baina bestela ez dakit, momentuaren arabera. Aipatu dezakezu adibideren bat? Zein gustatzen zaidan? Bai, gustatzen eta gogoratzen duzula prozesua edo.
Bueno, eta zein gustatzen zaizun beste? Amoranterena asko gustatzen. Gero baita ere hori ere bada, segun ze, osea, nire talde favoritoren bat jute baldin bazan, esaten nuen, hor badaudela espektatibak baita ere. Vale, bai. Amoranteren asko gustatzen zait, Lora horiena, Anariren azkena ere bai, balearena. Baleak askotan marraztu ditut. Mursegori ere balea egin nion, eta gero Txakurgorrian ere beste bale bat egin nuen, orduan pixkat baleekin badaukat obsesio bat. Animali handiak gustatzen zaizkizu Bai, baita ere. bai, bitu, ja, mendinekatuak. Hori da. Bat lurrekoa eta beste auretakoa. Bai, Politxe. bai, ez dakit. Osa, orain, gogorat, ez dakit, Ruperren azkena ere gustatzen zait. Baina, bueno, eskain beste egon dira, osa, ez dakit. Bai, pilo bat. Bai. Gero Itakarena ere bai. Kolore kriston ederrak ditu, gainera Bai. hor ere arrainak da. Bai, horre arrainak. Gero, Esti Marquezena uste dela lore gorri batzuena. Eta, beste bat esan behar nuen da, Olaia Intziarterena. Orain gainera, Olaia Intziarterekin, ni nao. Zerako diskoa. Bai, osea, bai. Gainera, ni naiz, gauza bat sartze baldin mazait, normalean musika sartze baldin mazait, hor egiten dut buelta eta buelta, eta orain, igual ja pasadut fase ze, baina naiz fase Olaia Intziarte potente baten, eta bere kartela asko gustatzen zain nola gelditu zen. Oso gai dago. Bai. Baina ez dakit, bai gogoratzen naiz irudietaz eta horrela, baina askotan norentzat zen, eta hori ere polita da. Bai, Ez, bai. porque irudia gogoratzen dut eta desberdintasunik egin gabe. Biture ipatu gendun baita ere Ander Mujikagaz, azkeneko zirulirulian, azkenien irudia ailegatzen zaizula Bai. zuri lehen hau, ez da? Bai. Depende, ez dakit inteligentzia kontu bat dan, edo Ja. harretan hon jartzen dugun Ja. lehenengo, honekin ere harramanduta dago. Bai. Guai dau. Da gainera, bestela esan horitzateke zure talde onenentzat edo favorituen Bai, hori ez nuen nahi. Claro. Bai nahi dut, niri gustatuko litzaidak eta Anderrekin hitz egin da daukat askotan, Napokairiarentzako kartel bat egitea, baina horretarako Napokairia bueltatu egin behar da. Nik guztiz ados nago zurekin, egingo dugu eskaera bat, Miren, Ander, mesedez. Bueltatuk ja, mesedez. Bai, porque Mirerentzat egin dut kartela egin nuen, baina Napokarentzat ez, eta niretzako Napoka, garai bat, oso garai markatu bat gogorarazten dit, baina aparte orain ere asko entzuten dut. Eta justu Anderrekin behin baino gehiagotan komentatu dut hori, aber noiz egin. Baina berak, nik ez du nahi kartela egin, en plan, Napokairia. Ez ni nahi dut benetako kontzertu Hombre, bat, claro, eta claro. gero kartela egitea horren. Bai. Asko gara, eskaera hau egiten, change.org. Hori da, bai, nigatik. Bueno, bidaliko diegu zati hau, egin Entzun dezaten, dezatela, mesedez. hori da. Bale, gero baita ere teknikaren inguruan edo erreferenteak aipatu dituzula, baina baita ere zer entzuten dugun, honetan ere erromantizazio hori kentzeko lanean edo kanpoan, ez da? Adibidez, Friends seria ikusten duzule edo... muerte. Claro, horrezegatik, ez da. Jo, eske nire hori gertatzen zaitez, askotan joaten garen, ez dakit, edo gure inguru kultureta honetan esango dugu. Pedanteria asko dauela batzutan ere. Nik musika pila bat entzuten dut eta seri pila bat ikusten, bereziki musika eta seria kontsumitzen ditut, eta orain irakurtzen, garai batean egon naiz oso gutxi irakurri dudana, edo irakurri izan dut bakarrik oporretan, orain pixka bat gehiago komiketara bultatzen ari naiz, eleberriak, zer, playback oraindik ez dut irakurri, baina nahi dut, gustora irakurri eta Mireneri elkartzen garen bakoitzen da, astero elkartzen ari gara, Miren oraindik nazasi eta lasai. Bai, baina bueno, berdin da. Eta hori bai, bitu Mirenekin hori asko komentatzen dut. Nik, bai, serie asko ikusi ditut, eta egia da, serie batzu direla, igual ez, klase batekoak, eta ez dakit nola esan edo pelikula batzuk, eta nik ikusten dut Las von Trier, eta... Bai. Nik horiek ere bai, eta egia da asko gustatzen zaizkit, eta bereziki badaude serie batzuk, igual estetikoki edo kolore aldetik, eta asko fijatzen naiz irudietan, eta zineman kolorearen trataeran, eta horrela. Baina nik Friends ikusten dut asko. Deskantzatu behar da, intentsitatea piztuta denbora guztian. Bereziki Friends, da nire bizitzako seria, porque ikusten dut beti daukat Friends. Eta gainera, askotan, Miren Amorizari ere ez dakit hau, kontatu egingo dut. Berari ere asko gustatzen zaio. Guilty pleasure. Bai. Ez que gainera ez da guilty pleasure, ez que nik ez don serio nahi iruditzen zait. Eta da, en plan, pixka bat tristenago, Friends ikusiko dut. Eta Friendsen beti, hor daude, ez? Eta bakea ematen dit. Hor dago, eta nire personaio favoritoa Chandler da, eta
eta kriston grazia egiten dit ikusten dudan bakoitzean. Eta berdina pelikula pila batekin, ez dakit nola esan. Gero bai, ez dakit, referenteak, orain musikalak etortzen zaizkit asko, baina ez dakit. Asko gustatzen zait adibidez, Manuel Marsol ilustratzaileak egin du eta ibilbedik ere egin du, behaien lan prozesua biltzen duen edo erreferenteak edo horrelakoak sartzea eta horregia da, kanta, musikari desberdin pila bat aurkitzen dituzula eta oso bereziak eta horrek asko betetzen nau. Nire aizpare oso musikazalea da eta bidaltzen dizkit horrela oso musika desberdina edo ez dakit nola esan. Eta hor baditu referente asko, Raúl Refri asko gustatzen zait. Bai, Viva Belgrado esan zen. Bai, Viva Belgrado, gero, esan edut, horiek igual gero ja komertzialagoak edo famatuagoa dira edo, ez dakit, gaur egun. Anari Pelak. Bai, Anari Pelak, Solai Entziarte asko gustatzen zait ibilbedi. Bihar Bloin ikustera noa, eta ez dut zuzenean ikusi inoiz, eta oso pozik nago ikusiko duduleko. Kriston plana deko zu bihar. Bai, bihar planazo. Orduan, baina, bueno, gero entzuten ditut musika, dagoen musika komertzialena, eta pila bat gustatzen zaizkit baita ere. Ez deskonexio puntu bat ere badago, ez? Bai, eta disfrutea ere, bai, esan nahi dut, igual ez zaitu asebetetzen ez dakit nola, baino asebetetzen zaitu ondo pasatzen ari zarelako musika, ez dakit nola esan, ez txarra ez dut esango, ez du nahi txarra esan. Ja, ez que ez dakit zein da Ez que simplearez, ez que horrela, simpleagoa, ja. Ba, ez dakit, gure mundu super jantzi hontan, zen nahi dut, askotan postureo badala baita. Baina, bueno, pues, dutxatu behar baldin moduz musika jarrita eta entzute gari bazara, ez dakit zer. La oreja de Van Gogh. La oreja de Van Gogh, pues jazta. Berbena bizitzak ematen dago, da berbenan edo zer gauza dantzatuko duzu, bai. Onartzea, gauza hauek desmitifikatzea da, egia esatea horren arira, ez zara denbora guztien egongo, esan duzuna, Lars von Trier edo super triste egongo eta jarriko... Bai. Batzutan egiten dugu agian gizaki. Dogville. Hori da, o melankolia. Ikusi duzu Dogville bertsio originalean irakurri, ez dut ikusi. Eta igual egunen baten ikusiko dut, baina momentu honetan nahiago dut. Frensik beti, baina ikusi, ez dakit. Bai, Euforia, bai, 3. aldiz ikusten ari naiz, euforia. Hori bai edukia eta forma, hor gauza biak. Bai, normalan edukia eta forma dena gauka, batzutan simpleago da, ez dakit. Bai, edo ez da, ez dizu zuri gauzak behin baino gehiago ikustea asko gustatzen zait. Porque beti, igual ez zara gogoratzen zerbaitekin, edo beste perspektiba batetik begiratzen diozu, baina bai, asko konsumitzen dut bereziki ikusentzuneko arloa, esango dugu. Eta irratia adibidez edo... Bai, podcastak entzuten ditut, xiruliruri deitzen den bat. Podcastak bai, irratia, bai, kotxean eta horrela. Gero bereziki irratia autoa magarrik konsumitzen dut. Eta, bai, ezakit. Gustatzen zaizkit, Uluka adibidez podcasta asko gustatzen zait. Las Raras podcasta pila bat gustatzen zait. Kristona da. Zeri buruz edo... Bada Las Raras historias de libertad, eta kapitulo bakoitza da, pixka bat igual sistematik kanpo dagoen jendeari elkarrizketa bat, baina ez dira bat ere morbosoak. Osea, izan daiteke kapitulo bat, ez dakitan Venezuelan, ez dakinon, eutanasia legalizatzea lortu zuen abokatu batek, eutanasia eskatzen du, eta orduan bere alabak kontatzen du nola izan zen prozesua, baina kontatzen du, ez dela bat ere hor. Ezagit, hori eta gero da beste bat, Txilen dagoela tipo bat, jolas arraroak gustatzen zaizkiona, eta orduan elkarrezketatzen dute. Ezagit, dana da oso anitza, gero badago, igual, Mexikotik estatu batuetarako migrazioari buruz, holako kapitulo gogorragoak eta denetik dago. Bereziki, Erta Amerika eta Hego Amerikako historiak dira. Hori pila gustatzen zaita. Las Raras, apuntaute. Las Raras, bai. Badau, Judit Iral ez dakizun hor da, baina elkarrizketak egiten ditu ez pertsona ezagunei edo ez horrezegatik baizik eta profila dela eta... Bai, eske hori da, aurreo pixka bat hola da. Oso interesgarria da hori. Bai, eta horrei, bai, asko gustatzen zaizkitu olakoak. Eta gero humorezkoak eta baita ere, ezakit. Bai, de todo. De todo hori da. Maite Berriozabal,
kai jartzailea, zait ezagutzen duzun. Zuzenian ez. Horrena da. Vale. Tarekin asko konpartitzen dut filosofia hau. Vale. Bai, ez dakit berari ere, osea, berak ere ala bizi duen, baino aspaldi naiz berarekin egon, baina bai komentatu izan du berarekin. Pues de todo, pixka bat, ez? Claro. Ta... Bai. Bai. Da gainera txarto jarri gabe zuk gustoko ez duzuna. Bai, askotan esaten du, hau da nire guilty pleasure, ezakit lan esaten den. Ez da dila izan hain guilty, edo, ez dakit. Ez que gainera zertarako eraiki pedanteria hori edo, ez dakit. Osea, nik egia da, dikotomia bat daukadala hemen, gero badakidalako neure buruan eko pedantea dela, bai interesatzen zaizkidalako benetan gauza, oie. Hombre, nire bai, argita garbi. Baina ez denbora guztian esan duzuna, zuk bestela ez litzatekela. Bale, Malen, pare bat galdera gehiago egingo dizkizut eta bukatzen joan beharko gara, hasta luzatuko nintzateke. Bata gala, lehen aipatu dugule kanpoan baita ere ilustrazioen kontu hori, batzutan badirudiela umientzako liburuak izango balira bezala, da, gertatu zaizu topatu duzula liburu dendaren baten agian. Bai, Anela Bakarekin atera genuen biok Espainetakoa, eta portadan zegoen emakume biluzi bat ohe batean. Zan nahi dut, ja pixka bat ikusi daiteke edo intuitu daiteke nondik goazen. Eta elkarrera joan eta umeen lekuan edo, umeen espazioan jarrita gotea. Askotan lotzen dugu irudia umeekin, nik ez dut hortan sinisten, iruditzen zait irudia badela gauza kontatzeko beste modu bat, eta agian momentu batean umeei gehiago funtzionatzen dietena testu bat irakurtzen, baina hori argi dago, ez? Baino helduek ere irakurtzen dugu irudia, osea, bai, asuntoa da ze balio edo ze balore ematen zaion eta bueno, horrari gara, burrukan pixka bat. Bai, niri mikrofono bat ematen didaten bakoitzean aldarrikatzen dut hori. Bueno, ez leku guztietan, baina foro horietan, bai, gustatuko litzaidake horri, espazio gehiago ematea euskal kulturan. Euskal Herrian? Beste eskaera bat egiten dugu, hemendik hori gerta da. Euskaraz? Horrelako liburu gehiago. Bai. Eta egia da esan duzuna, zuk gero Dixit jokoan pentsatu dut, baina eskain bat erabilera ditu irudiak, eta ze jola zona den. Nire favorituena, bai. Da gainera gero psikologikoki ere, praktikoa dela da umientzat, zein nagusientzat. Bale, eta honekin harremanduta ere gertatuko litzateke, gainera zuk bikoitza dekozu, ilustratzailea esan da, eta emakume izan da batzutan ere, ez dakit joera gehiago dagoen, agian Miren eta zuk egin duzuen liburu hau, esan duzu, hasiera baten bai izango zala umientzat. Hasieran bai, baino sistema, esan nahi dut, nola ez den asko argitaratzen, lehiaketetara aurkeztu behar zara, lehiaketak umeai begira daude, umeentzat bideratuta, gu ez ginen sartzen hor, orduan guk azkenan argitaratu dugu. Ikusi beharko da, liburu dendaren baten ez dagoen liburu hau baitare umien, atal horretan edo bertatu daitekelako, edo esan dizudana nik ere kanpo rollo literatura para mujeres, no? Hori dalako marretan dia ditzen dago. Bai, emakumeen gaiak, ez? Bai, hori da, edo, eta zergatik, emakume batek podcastekin eta danarekin gertatzen da, eta ez dakit, hori ere apurtu behar da, pixka bat. Bai, bueno, apurtze... Saiatzeko gaude, porque apurtzea ez da. Ja, bueno, apurtzea. Akatza egingo dugu bidea. Zuko egin behar duzu bidea korreosera, ez da? Bai, porque hau montatu behar dut, astelenean Durangora eramateko, eta handauzkat markoak eta gauzak. Bai, polita izango da ikustea, jendeak ze harrera egiten dion, eta bai. Bai, bertara jo naitekeen, eta bestela izango duzu apirila arte, esan duzu? Apirila arte, eta gero norbaitek nahi baldin badu, bere herrian egotea, bueno, bai, telefonoa, ez, aukera berriak datozen. Segurazki, bai. Sorte ona honekin, eta datozen beste proiektu guztiekin. Eskerrik asko. Zuri, oso gustora gonez. Bai.